Basurde eta oreka zubia. Basoko eskolan, gaurko klasea ezberdina zen. Ontza irakasleak baso garaietara txangoa antolatu zuen. Animalia guztiak pozik zeuden, baina basurdek, beti hain indartsu eta ausart agertzen zenak, zerbait bitxia sentitzen zuen sabelean. Basora iritsi zirenean, ontzak zera esan zien. Gaur oreka landuko dugu. Erreka hau zeharkatu behar dugu eroritako enbor baten gainetik pasatuz. Azeri izan zen lehena. Bizkor eta harin igaro zen, buztana balantza gisa erabiliz. Begira ze erraza, egin zuen oihu beste aldetik. Orain joan zen ondoren. Bere hanka luzeekin dotore eta ziur pasa zen, jauzi txiki bat eginez amaieran. Basurderen txanda iritsi zen. Enborraren aurrean jarri zen. Begiratu zion urari eta enborra oso estua iruditu zitzaion. Bat-batean bere hanka sendoak dardar egiten hasi ziren. Ni handiegia naiz honetarako, pentsatu zuen. Azeri eta orain arina dira, baina ni erori egingo naiz eta denek barre egingo didate. Eta pausu bat eman zuen atzera. Nik ez dut nahi, esan zuen ozen hortzak estutuz. Hau ume txikien jolasa da, nik nahiago dut hemen geratu. Ontza irakaslea bere ondora joan zen. Ikusi zuen basurdek ez zuela haserre aurpegia, beldur aurpegia baizik. Begiak zabal-zabalik eta gorputza zurrun. Basurde, beldur zara? Galdetu zion emeki. Beldurra? Nik? Ez, erantzun zuen basurdek, baina ahotsa dardarka atera zitzaion. Bakarrik ez dudala egin nahi. Ontzak irribarre gozoa egin zion. Badakizu basurde, ausarte izatea ez da beldurrik ez izatea. Ausarta izatea, beldurra izan arren, aurrera egitea da. Beldurra lagun bat bezalakoa da. Kontu zibiltzeko esaten dizu, baina batzuetan gehiegi hitz egiten du eta gauza politak egitea galarazten dizu. Basurdek begiak apaldu zituen. Eta erortzen banaiz? Eta barregarri geratzen banaiz? Erortzen bazara, busti egingo zara, ez da ezer gertatzen. Esan zuen azerik beste aldetik, nik lagunduko dizut altxatzen. Eta inork ez du barre egingo, gaineratu zuen oreinek. Guri ere dardar egin digute hankek lehenengo pausoan. Basurdek arnasa sakon hartu zuen, bere beldurraren hotza epeltzen hasi zen lagunen hitzekin. Ados, esan zuen, baina poliki joango naiz. Basurde enborrera igo zen. Erdialdera iristean enborra pixka bat mugitu eta basurdek oreka galdu zuen. Ai ama, pentsatu zuen begiak itxiz. Baina hantxe geratu zen geldi-geldi, arnasten. Ontzak gogorarazi zion. Begiratu aurrera basurde, ez begiratu hankamuturrei. Begiratu helmugari, zu indartsua zara. Basurdek begiek ireki, aurrean zituen lagunei begiratu eta pauso sendo eta motelekin enborraren bukaerara iritsi zen. Lurra ukitu zuenean jauzi handi bat egin zuen pozez. Lortu dut, egin zuen oihu, ez naiz erori! Eta erori bazina ere, berdin egongo ginateke arro zurekin, saiatu zarelako, esan zuen ontzak. Egun hartan basurdek ikasi zuen, beldurra sentitzea ez dela txarra. Ikasi zuen lagunei beldur naiz esateak karga kentzen dizula. Eta garrantzitsuena, bere buruarengan konfiantza areagotu zuen. Bazekielako, erori ala ez, berak balio handia zuela. Eta alabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila herriko plazan.